Zer da idazleak ikastetxetan programa? Irakurketa berotzeko aukera ematen duen irakurleen eta idazlearen arteko topaketa. Liburu bat irakurri ondoren, idazlea eskolara doa eta solasaldia izaten du ikasleekin. Saioak txukun egiteko komeni da dena ondo antolatzea. Zer egin dezake ikastetxeak aldez aurretik? Batez ere, giro egokia sortu. Ze irakurriko duten erabaki eta ze idazle etorriko den. Gelan irakurketa programatu eta idazlearen bisita txertatu. Liburuak eskura ipini, erosiz edo liburutegiak erabiliz. Gurasoak partaide bihurtu. Lanketa osoa eta idazlearen saioa euskara hutsean garatu. Saioa ondo lotzeko, idazlearekin harremanetan jarri. Idatzi edo deitu telefonoz. Azaldu garbi zeintzu diren eskolaren mugak eta nahiak. 40 ikasletik gora baldin badira, saio osagarria eskatu. Lotu ondo data, ordutegia eta saioaren iraupena. Bidali eskolaren kokapenaren esteka. Eta komeni da, idazlea joaten denean, norbait harrera egiteko bertan egotea. Liburua aurkeztu eta ezagutu. Idazleari buruzko informazioa bilatu eta erakutsi. Irudigileari buruzko informazioa topatu eta komentatu. Argitaletxea zer den azaldu. Liburua ezagutu. Bilduma, azala, maketazioa, ilustrazioak. Hipotesiak egin. Zeri buruzkoa ote da? Jakin mina piztu. Aurrekin, kontaketarekin jolastu. Liburua ozen irakurri eta kontatu, egunean zati bat. Irakurritakoa ulertu, komentatu, antzestu. Marraztu dezatela gehien gustatu zaiena. Idaz dezatela hitz edo esaldi gustokoena. Umekoskor eta nerabeekin irakurketa partekatu. Irakurketa ozenak eginez. Irakurketa dramatizatuak eginez. Antzezpenak eginez. Tertulia dialogikoak eginez. Edota binakako irakurketa partekatuak eginez. Gazteekin liburuan sakondu. Aukeratu gustuko esaldiak, hitzak, pertsonaiak, pasarteak. Idatzi dezatela ondo arrazoitutako kritika bat. Asma dezatela beste izenburu bat edo beste amaiera bat. Liburuko gai nagusiak sailkatu eta klasean jorratu. Pertsonaiak eta egoerak baloratu, taldekako booktubeak egin. Idazleak izango balira, zeri buruzko liburua idatziko lukete? Idazlearen bisita prestatu. Leku egokia hautatu eta txukundu. Marrazkiak, kartelak, zitak. Saioan isiltasuna ziurtatu. Zaratarik gabeko gunea bilatu. Erosotasuna bermatu. Ikasleak gustura egon daitezela. Etenik ez. Ez dadila inor sartu edo atera saioak iraun artean. Entzun idazleari, eta solastu liburuari eta bere obrari buruz.